Nola izan disidentea, espeziaren jarraipena eta ordena soziala mantentzea bilakatu denean zure eguneroko lana? Ikasiko duzu ezetz esaten, zeure buruari. Euskal Liburuaren sarean lan egiten dugun eragileak, elkarrekin antolatu dugu Hitzak Zaindari proiektua. Zaintzaren gaia ardatz hartuta, Euskal Liburuaren aldeko mezua zabaldu nahi dugu. Eta kanpaina bat diseinatu dugu. Euskal literaturako 20 pasarte aukeratu eta liburuxka honetan bildu ditugu. Euskal literaturan aurkituko duzu ikasteko, pentsatzeko, bizitzeko, sendatzeko, zaintzeko toki bat. Ekintza hau garrantzitsua da bi alderditatik. Alderdi bat da ikusgarritasuna ematea euskal kulturari. Ikusgarritasuna gizartean, bai argitaletxeen alderditik, bai sortzaileen alderditik eta euskal kultura plazan ikusgarri jartzea. Eta bigarrena, ekintza hau organizatu dela 4 elkarteen artean. Euskal Editor elkartea, Idazle elkartea, Galtzagorri eta Euskal Itzultzaile elkartea. Lehenengo aldia da 4 elkarteabek elkartzen gerala, elkarlanean zerbait aurrera emateko. Eta pentsatzen dugu, hau izan beharko lukela lehen ekintza eta bide luze bat egin beharko genukela elkarlan horretan. Euskal kulturak elkarlanetikan asko behar duelako. Hauxe, Hitzak Zaindari proiektuari, Hitzak Zaindari erakusketari itxiera emango dion gure emanaldia. Zaintza! Zaintza, tal. Zorionean, nahi gaituzte argalago, nahi gaituzte ederrago, beltzaranago, indarrean, garenarekin eta daukagunarekin konformatzen ikasi beharrean. Ipurdi zabala, argala, konbentzionala, patxala, benetan diot eder zaudela zauden bezala. Zu zara, bakarra zara, eta ez dago esan beharrik. Eder egoteko ez daukazu orestak disimulatzen ibili beharrik. Jateko eta edateko zerbait, izan 0-0 izan tostatua edo lait. Babes bat, lastan bat, eskutik helduko gaituen horbait, paseoan eramango gaituena norabait. Abesti bat elkarrekin kantatzea kapela. Istorioak entzutea. Hizketarako jendea. Maite mintzea. Hori da bizitza. Hori da bizitza. Hori da bizitza. Ez dugu besterik behar.